Juan Carlos Zirizar, piano jole eta konpositorea omendu dute Donostian. Marijaiaren martxa eta kilometroak edo ibilaldiko edizio ezberdinetako hainbat kantaren sortzailea duela urtebete hil zen. Musikari oñatiarraren bizitzari buruzko dokumentala ere aurkeztu dute. Doai berezia zuen konposatzeko, 30 disko eta 5.000 lan baino gehiago konposatu zituen Oñatiko piano joleak. Gaur omenaldi beroa jaso du Donostian hil eta urtebetera. Guri, seme alabaitan eri beti etzezigun horrela, beti bizkarretik. Eta ordonik, zate jot, bale, hemen gaude eta hau dana zuretzako. Berea da esaterako Bilboko Marijaiaren martxa. Baina baita etxe honetako sustraia saioaren sintonia eta kilometroak eta ibilaldiko hainbat abesti ere. Asko galdu izen dela Juan Carlos hil zanetik. Juan Carlos Amigos para Siempre izeneko dokumentala ere aurkeztu dute ekitaldian. Azken 20 urtetan egin duen musikari buruz egin dugu eta batez ere bere arloa musikari bezala, bere afizio buruz hitz egin dugu, mendiak eta txirrindularitza. Ekitaldian bereaken konposizioaren partitura bat oparitu diote alargunari.